egite gaur aurkezpen txiki batin gure asmok eta zein dien taldeko asmok eta bai hanpon lana eta babestu ditzie edo. Lehenik eta behin aurkeztu maien garen, eserita garen guztiok, hanpoko ordezkari bezala, marketing eta komunikazio arduradune. Eskubian bai Aritz eta Maro, gure entrenatzaile, eta hemen ezkerretan Julen Goia eta azken fitxaketa Leskano, jokalaria, ongi etorri. Eta hasiko gea, nire partetik berriro ere esan, eskerrik asko denoi, eta proiektu honen alde lan egiten duzuen guztioi eskerrik asko, bale? Bueno, hasteko esan, jada 10 urte direla Anfordizia babesten hasi ginenetik eta ibilbidearen balorazioa egiten dugu, esan dezakegu oso positiboa izan dela, ez? Eta azpimarratu nahiko nituzke batez ere bi gauza. Alde batetik, benetan, Arrobitik hasi eta lehenengo taldera arte bai jokalarik eta baita inguruan lan egiten duten guztiek urte guzti hauetan egindako lana, benetan mirestekoa delako, eta beste aldetik baita ere, aipagarria iruditzen zaigu urte guzti hauetan Anfordiziak erakutsi duen gaitasuna bai Ordizian eta baita baiaran ere ilusioa pizteko gaitasun hori. Eta, bueno, hildo honetatik aurtenerako opa dizuegu zorterik onena, eta benetan sinisten dugu aurten ere badaukazuela proiektu poliki bat esku artean, eta ziur ilusio hori pizteko gai izango zaretela. Iaztik nobedade gutxi daula, bai, iaz proiektu bat hasi izan, ematen du gauzak ondo iziela, kluba oso pozizioan baintza lanakin, eta erabaki hartu zen pixkat mantentzea alik eta aldaketa gutxin eginez ez taldea. Baina helburu bezala jarri dugu pauso ematea eta sartzea playoffetan, ez? Iruditzen zaigu oso helburu atraktiboa dela, eta batez ere ikusita talde oso gaztea daukeula, gustatzen zaigu pentsatzea iaz hasi bat egin genula, eta, bueno, zuhaitza hasteko garaia da, eta pentsatzen dugu hemendik urte batzuta zuhaitz horrek fruitu emango ditu eta post handi gogiko ditugula, ez? Daramazkigu pare bat partidu, taldea oso ondo ikusten da, barrutik, benetan. Entrenamentoen kalitatea bastante igo da iazko urtetik, Iniok eta esan duen hazi hori ematen du azitzen nahi dela, eta aukera daukuna da entrenamentuk ia 30 pertsona lehenengo plantilla hortan entrenatzeko. Horrek ematen du, esan da bezala, bakoitzak bere postuagatik daukan hobena eman beharra, kompetentzia izugarrizkoa dalako. Eta nik uste bidea hori dela, beraiek esan duen bezala. Ya no, todavía con el euskera no. Bueno, mi nombre es Juan Manuel Lescano, medio melé, vengo de Paraná, Entre Ríos, Argentina, del Club Atlético de Estudiantes. Y bueno, muy agradecido por el club y con los chicos por el recibimiento que he tenido. Y bueno, muy ansioso por el comienzo de la liga.